Aiba, egunon, ze moduz? Bueno, Xabier, mankodukakoa. Gaur harrapatu nauzu ubidean, aber kastorea topatzen nuen edo hemendik bueltaka. Ubidean, zergatik ubidean, nun gaude? San Andres Errotan. San Andres Errotako eraikinek historia oso luzea dauka. Hau Irin Errota izandakoa da, Erdi Aroan hasieratik, gero Irin fabrika bihurtu zen, zentral hidroelektrikoa. Bueno, erabilera teknologiko pilo bat izan ditu, eta hori da gaur ikusiko duguna. San Andres Errotan erabili zen lehenengo makineria, Irin Errota zen. Zer da Irin Errota bat? Bueno, zertarako lehenengo gauza. Bueno, garia edo artoa egotu egiten da irin bihurtzeko. Horretarako behar duzu makinaria hau. Makinaria hau nola mugitzen da? Ibaiko uraren indarrarekin. Horretarako behar duzu ibaiko ura desbideratu ubide batetik, hemen dago ate bat, hemendik kontrolatzen duzu zenbat ur sartzen den Irin Errotara. Eta gero hemen dago gurpil bat, ardatz bat eta beste bi gurpil hor gainean. Beko gurpila izan daiteke brontzezkoa edo egurrezkoa. Orduan, urak gurpil hori mugiarazten du, gurpilak ardatza mugiarazten du eta ondoren goiko harria hasten da jiraka. Orduan, gero maketa txikian ikusiko dugu, baina harri bat bestearen gainean giratzen duenean, zer gertatzen da? Irina sortzen da. Hau da, aleak, gari aleak edo arto aleak txikitu egiten dira eta irin bihurtu. Nola gertatzen da hori? Begira. Zer da hemen dugun harripuska hau? Bueno, eskuzko Irin Errota bat. Hauek oraindik ere erabiltzen dira herrialde askotan. Honek ez du urakin funtzionatzen, nire besoaren indarrarekin funtzionatzen du. Bueno, kriston aleginen beharko zenuke, ordu pila bat pasatu, harria mugitzen. Begira nolakoak diren harriak, hemen ikusten duzuena hau irina da. Orduan, harri hau bestearen gaina giratzen duenean, bizkanaka irina teatzen da kanpora. Eta gero hortik zakuratu egiten da. Baina begira, hau da, benetako dimensioa da, Irin Errota batetako benetako harria. 500 kilo pisatzen alditu. Kontutan izan, maketan ikusi duzuen mekanismo simple hori, zeuzkan, bi gurpil ardatz bat, bale? Honek 500 kilo pesatzen dut, eta besteak beste hainbeste. Orduan, zergatik esaten dut hau, konturatu zaitezte ibaiko urarekin ze makina astunak mugitzen aldiren. Garai batean poligono industrialak, nolabait esateko makina astunak mugitzeko tokiak zeuden ibai ondoan, ibaiko ura zelako energia iturria makina astunak mugitzeko. Nun gaude? Hauek dira Errotako ubidearen atezarrak. Lehen egon gara hor ubidearen sarreran, eta hauek dira garai batean, 18. mendeetan ubidearen sarreran urremaria, hau da, zenbat ur sartzen zen bertan zegoen irin fabrikara kontrolatzen zuten ateak. Nola funtzionatzen du mekanismo honek? Begira, hau transformazio mekanismo bat da, zeatik. Nik nahi duana da, ateak igo edo jaitsi uraren sarrera oztopatzeko, edo pasatzeko ur gehiago. Nola lortzen dut mugimendu hori? Hemen bolante bat jarri beharko nuke, hasiko nintzateke giratzen bolante hori eta pinoi koniko hau hasiko litzateke giratzen. Pinoi konikoa giratzerakoan, tuerka hau engranaje koniko bada ere bai, hasiko litzateke giratzen. Giratzerakoan, tuerkak zer gertatuko litzateke ardatz honetan gora edo bera egingo litzateke. Ardatz honi usillo deitzen zaio. Hemen hasten da dena. Hau argai baia da, eta hau Dorraburuko presa. Presa bat eta ubide bat, zertarako eta zergatik. San Andres Errotan betidan egon dira makina astunak. Makina astun horiek mugitzeko ura behar duzu. Hori da ikusiko duguna. Nondik hartzen da ura? Hemendik. Presa bat egiten da eta gero hemengo ubideko ateak irekitzen direnean ura sartzen da ubidetik eta bidaltzen dugu San Andres Errotara. Kontuan izan gauza importante bat. Presa beti dago altuago instalazio hidraulikoa baino. Altuera diferentzia horrek ematen dio energia urari makina astunak mugitzeko. Altuera diferentzia horrekin eta ur emariaren kontrolarekin, hau da, zenbat litro segunduko sartzen den nik atea irekitzen duanean, horrek ematen dio energia instalazio hidraulikoarekin. Hauek dira gaur eguneko ur sarrera kontrolatzen duten ateak. Gaur egunean ja ez dira mugitzen garai batean bezala eskuz ate hauek, gora edo behera egiteko motorrak daude, motor elektrikoak. Hau da zentral hidroelektrikoa, hemen ongi ikusten da bere osotasunean nolakoa den gure mini zentral hidroelektrikoa. Parte desberdinak ditu, lehenengo hau da turbina. Orduan, lehen egon gara ubidean,
ubideko ura sartzen da ona barrura. Eta turbinaren barruan sartzen da, hemen badago gurpil bat, rodete bat, urak mugiarazten duena, eta rodete honek giratzerakoan transmititzen dio ardatzaren bitartez mugimendua poleari. Mekanismo simple bat, beste behin ere. Zenbat ur sartzen den turbinaren barruan ere kontrolatzen aldugu. Zenbat eta ur gehiago sartu, buelta gehiago emango ditu minutuko. Hori nola kontrolatzen da, hemen ikustituzue pala batzuk. Pala hauek ireki edo itxi egiten dira. Hori nola kontrolatzen da, hemen ikusten duzuen mekanismo konplexu honen bitartez. Hau da, turbinaren abiaduraren unitate kontrola. Polea honek mugitzen duelako alternadorearen ardatza. Alternadorean zer gertatzen da, energia mekanikoa elektrikoa bihurtzen da. Zergatik, barruan daudelako iman batzuk buelta ematen dutenak kobreariaren inguruan. Kobrearia da, kobrea eroal elektrikoa da, eta imanak bueltak ematen dutenean eroal elektriko baten inguruan energia elektrikoa sortzen da. Irin errotaren funtzionamendua ikusi dugu. Hemen San Andres errotan 19. mendean hasi zen beste erabilera bat. Beste makinaria mota bat sartu zuten, irin fabrika edo irina fabrikatzeko austro-hungariar sistemaren makineria sartu zuten. Hemen dagoen makineria guzti hau. Esplikatuko dizuet ze funtzio daukan makina bakoitzak, nola funtzionatzen duen, eta zenbait mekanismo ere ikusiko ditugu hemen asko bai dira. Motorrak mugitu egiten du ardatz bat, ardatz hori. Ikusten duzue nola ardatz horretan polea pilo bat daude. Polea jetako bakoitzak transmititzen dio uhalaren bitartez mugimendua makineriaren parte bakoitzari. Orain esplikatuko dugu makineriaren parte bakoitza zertarako den. Lehenik eta behin, zutabe hau, garraio zutabeak. Barruan badira goilarak, uhal bati itxasitak, eta orduan gari edo harto aleak sartu egiten dira zutabearen barruan, eta goilaren barrutik gora eramaten ditugu. Lehenengo makina, hau egon beharko litzateke goi-goian, hemen kokatu ditugu galdizan dugun moduan. Hau da, hartxintxarrak kentzeko makina, hartxintxarrak, zergatik kendu behar dira, gari aleak egoten dira harriekin, harri txikiekin nahaztuta eta bereiztu egin behar dira. Hori nola egiten da? Sartu egiten da, aleak sartu egiten dira hortik, eta hemen barruan badago plano inklinatu bat. Orduan, badago mugimendu bat, joan etorriko mugimendu bat, mugimendu lineal bat, eta orduan harriak gehiago pisatzen dutenez, grabidadearen eraginez, plano inklinatu horretan behera doaz. Eta aleak, arinagoak direnez, goian geratzen dira. Irin fabrikaren barruan berez, hau da, errota, hemen sortzen da irina. Nola egiten da hori? Irina, hartxintxarrik gabeia noski, erortzen da hortik, eta sartzen da makinan barruan. Makinan barruan zer dago? Bi zilindro hemen, bi zilindro bestaldean. Zilindro hauetako bakoitzaren bi zilindroen artean badago espazio txiki bat. Espazio txiki horretatik sartzen direnean, saiatzen direnean sartzen aleak, txikitu egiten dira eta sortzen da irina. Hemendik behetik erortzen dena da irina. Hemen ikusten dituzue mekanismo pilo bat, manibela bat. Baina gero hemen mekanismo konplexuagoak ikusten dituzue, muellekin, tensorekin, manilarekin, zertarako dira mekanismo hauek. Zilindro baten eta bestearen arteko distantzia erregulatzeko. Zer esan nahi dut horrekin? Zilindro baten eta bestearen artean distantzia txikia baldin badago, irin fina sortuko duzu. Tartea handiagoa baldin bada, irin lodiagoa lortuko duzu. Depende, igual interesatzen zaizu fina edo lodia sortzea. Zer da makina arraro hau, mauka iragazkia. Zertarako da mauka iragazkia? Lantegiko baldintzak hobetzeko. Zer esan nahi dut horrekin? Irin fabrika baten barruan baldin bazaude, eta baldin bazaude denbora guztian irin hau txarnazten, ulertzen alduzue hori ez dela bat ere ona. Orduan, makina honek bereizten du irina eta irina hautsa. Irina hautsa da askoz ere finagoa, orduan airean geratzen da suspensioan. Nola funtzionatzen du makinak? Irina botatzen da hor goian dagoen kajoi horretatik, erortzen da oihal hauen barrutik, eta erortzerakoan sortzen da irina hautsa. Irina hautsa hori geratzen da pegatua oihal hauen barrutik. Hori nola lortzen da? Hau da bastidorea, orduan bastidorea gora eta bera mugitzen da, eta aire korronte bat sortzen du mauken barrutik. Aire korronteek eragiten duena da irina hautsa barrutik pegatuta geratzea.
Bale? Hori den nola mugitzen da? Pues, bueno, oso kuriosoa da, pinoi, kate eta mekanismo bitxi honen bitartez. Lortzen dugu gora eta berako mugimendu alternatibo hori. Makinariaren azkeneko zatia, hau da plantxisterra. Hemen, kajoi erraldoi hauen barruan zer dago? Baiak. Baiak zer dira? Bueno, maila metaliko batzuk, zuluz betetako maila batzuk, orduan horiek egiten da filtratu, iragazi, irina. Zergatik eta zertarako, bueno, irina nahastuta dator irin lodia eta fina. Orduan iragazi nahi dugu, zergatik, pues, bueno, irin finak erabilera batzuk dituelako eta irin lodiagoak beste batzuk. Eta amaitzear dugu gaurko bisita hau. Bueno, San Andres errotak historian zehar ikusi duzu erabilera desberdin asko izan dituela, beti ibaiarekin erlazionatuta, energiarekin erlazionatuta eta makineriekin erlazionatuta. Bueno, irakasgaia zein da hemen nire uste apalean. Bueno, posible dela giza erabilera industrialak egitea, baina bueno, inguruarekiko errespetuz. Azken finean hemen ibaiko ura erabili dugu makinak mugitzeko eta bueno, hori energia berriztagarria da, besterik ez. Bueno, gero gaur eguneko erabilera, pues, niretako gozoa bada eduki ahal izatea San Andres errota ibai parkeko interpretazio zentro bezala. Azkenik, bueno, hemen ikusi duzue, azkeneko erabilera teknologikoa hemen San Andres errotan zein da, bueno, pues, energia elektrikoaren hornidura, edo sortzea, energia elektrikoa sortzea. Orduan, pues, bueno, badira modu asko energia elektrikoa sortzeko, baina nik gomendatuko nizueke uraren kasuan egiten dudan bezalaxe, etxean energia elektrikoa tentuz erabiltzea buruarekin, bakarrik erabiltzea behar duzuenean. Bueno, ni noa ibai parkera, buelta bat ematera. Venga, agur!